Debagoieneko judoa momentu historiko baten aurkitzen da. Euskadiko kadete eta infantil txapelketan 11 medaia lortu zituzten Bailarako ordezkariek, horietako 9 desoreka taldekoek. Joan zen astean, Iruñan jokatu zen Espainiako txapelketan 4 debagoiendar egon ziren, guztiak desorekakoak. Eta Jare Urrutiak eta Jokin Hurtadok urrezko domina bana eskuratu zuten. Txapelketa aurreko entrenamendu batean sartu ginen, Markel Urruti entrenatzailearekin txapelketen zen Bailarako judoaren inguruan hitz egiteko. Neuki gauen erandion Euskadiko txapelketie, eta klubeko 9 kirolari gerturatu ziren, bat kadete mailan, Naiara Oroiz, eta Naiara Oroiz Euskadiko txapeldun orde geratu zen. Eta gero infantil mailan 8 kirolari gerturatu ziren, eta 8 zelan da, podiumera igoteko aukeri euki hauen. Lortu zauen 3 lehengoko postu, eta 4 bosgarren postu eta 3 postu bat. Beraz, 9 kirolari gerturatu txapelketara eta 9 domina ekartie guretako ezoiko kontu bada. Egixe da, aurtengo denboraldien entreno, txapelketa, kilometro ugari egin ditugula, eta, bueno, iruditzen jaku, igual, emaitzak hortik izen aldiela ondorio, ez? Baina bai, posigaz lortutako emaitzakin eta emaitza bakalik ez baloratzearekin, bidian ikasi duen guztixakin, guretako hezkuntzara eta pedagogiara bideratutako klub bat garenez, guretako olako kirol emaitzak lortzea ikeragarria da. 9 medaia, Indiako lanak fruituak emuten dago azken batian. Indiako lan hori zelakoa, bidea ipatu dozu zelakoa esan da? Gipuzkoako judo txapeldun izateko, adibidez infantil mailan, domina gehien lortu duen kategorixan, egoten diera 3 jardunaldi, eta ranking antzerako badau, bai? Eta puntu gehien lortzen dauena, Gipuzkoako txapelduna izaten da. Ondoren, Euskadiko txapelketan, pisu eta kategoria bakoitzeko, genero bakoitzeko, pertsona bakarra joaten da. Espainiako txapelketara. Gipuzkoatik 4, lehena, bigarrena eta 2 hirugarren klasifikatzen die, eta gero Espainiako txapelketara pertsona bakarra joaten da. Eta gure lorpena izan da, 3 pertsona lortu daue gorenengoko mailara igotie, lehenengokoak, eta gero pertsona batek lortu dau beste plaza bat, bere aurretik zauena, ranking nazionaletik plaza zaukalako. Orduen lortu dugu aurten 4 kirolari Espainiako txapelketara eramatie astebukaera honetan jokatzen dana Iruñan. Hori bakarrik ez? Euskal selekzioan be, taldeko 4 dena, bertakoa? Bai, hori guretako ezoikoa da erabat. Behin 2 kirolari sartu genituen Euskal selekzioan, COVID garaian, baina olako emaitzak eta Euskal selekzioan 4 kirolari sartzea, 18 diegu 2 plaza gehiago gondi delako, bestela 16 izangoko lieke, eta 4 kirolari sartzea, guretako hori da, klubek herri mailako klub txiki batentzat lorpen izugarria da. Zegoen bideoan zabetzei judoan disiplinan, ez dakit zelako errotuta dauen Bailaran judoa moko disiplina bat? Bueno, egixe izan, Bailaran judoak badauko bere historia. Arrasate judo sortu zen orain dela 40 urte, eta bueno, gu handik errotutako beste klub berri bat gare, azkenengoko 11 urtietan bereiztu garela, unibertsitate ikasketak egin ditugu, baita psikomotrizitate eta motrizitatearen garapenean, psikopedagogian bai, eta pixkat bat bereiztu gare ez, ikuspegi pedagogiko bat txertatzen kirol irakaskuntzan, bai? Eta gure irakasteko modua, pixkat lasaixiagoa da, maila kognitiboan eta emozionalean kontutan eukitza. Eta gero poliki-poliki, aurrak eta kirolarixak zelan da, lehiaketan interesatzen hasten dienean, gube torlojuak estutzen hasten gare gauzak ajustetan eta ikusten pertsona bakotxak ze behar dituen eta guk zer ekarri geni ezaioken pertsona horri, bai? Horrekin batera, aurten esan dozun bideo hori, hasi naz eta gero beste leku batera joenaz,
Endoen bidea izen da Gipuzkoako txapelketak, eta gero egon gare zirkuito baten oinarte inoiz egon ezegarenak, dala Kopa Espainiako zirkuitua, Espainia mailako txapelketak di, infantil kategoriakoak, eta gutxiena gora bera 400-500 kirolari pilatzen dituenak, bai. Guztira zazen 9 Kopa Espainia, Kanarietatik, Galizia, Barbastro, Madrid, Extremadura, eta guk 9 horietatik 6 egon gare. Eta, bueno, guk uste dugu emaitza hauek izan litezkela txapelketa honetan ikasi duen guztiagatik. Azkenean, Gipuzkoa mailatik maila autonomikora salto badau, baina manera nazionaleko kirolarixak beste ikuspegi eta beste jakintza badauke. Bonbo horretan sartzean, ibilbidea itxean, zuk begokitzapenak egiten dituzu, karga emozionala kudeatzen ikasi, taktikoki borrokaldixak garatu, eta hor ikusi dugu kirolariak asko emun dauela. Dakixen zekienetik, gaur egun dakienera, eta egon da garapen itzela. Bidea txapelketan aningo da, imagina egin dut, oin ikusten duen moban, eguneroko alenan behiken dala, ez? Zelako izaten dira entrenamentuak? Bai, denboraldiaren momentuaren araberako entrenamentuak izaten die, denboraldia hasieran izoskia jatetik eta ondartzan egotetik, poliki-poliki egokitzapen fisiko badau, sartzen dela lan fisikoa, lan teknikoa, baina guk garrantzi asko emuten dugu teknika ezberdinak eta kirolari bakotxak bere judoa garatzeari, ez judo estilo bat guztiontzat. Bakotxak garatzen dugu bere judoa, guk saiatzen gare ereiten dugu, eta gero loratzen dugu bakotxak ezberdin. Batek martxoan, besteak urtarrilean eta besteak udan. Hitz egiteko modua da, baina bai, hoxe. Egiten duguena da, hasieran poliki-poliki forma emun, denboraldiari forma emun, eta poliki-poliki goiez garatzen, txapelketara gerturatzen garenean, intentsitate intervaloak hasten dire lantzen, eta poliki-poliki bide hori aukeratzen dagoenan dako, hori emuten, eta parte hartzen maila bat nahi dauenerako, eta ez da, kirol sozial bat nahi dagoenen datzako, hori be lantzen da. Nazioartean arte martzialen goranzko tendentzia bada azken aldizan, ez da zuek notau duzuen goranzko tendentzia hori baita? Bueno, guk goranzko tendentzia COVID aurretik jaso gauen. Gero COVID-a egixe da arte martzialen dako eta kontaktu kirolen dako izen zala inflexio puntu bat, eta hor larri ibili ginen, bizi irauteko eta guzti hori. Baina, poliki-poliki berriro hasi da bere onera etorten, eta guk egia esan goranzko hori asko ez du nabaritu. Igual gehiago egongo da bideratuta, ez dakit, zelan da, beste lan esparru batzuetan, MMA edo Mixed Martial Art edo olako delakuei. MMA ipatu duzu, MMA azken finean da arte martzial ezberdinen kombinazio bat. Ez da zerrek bere izten dagoen judoa beste arte martzial disiplina zutatik? Bueno, judoa bere izten dagoena da, lehenik eta behin helduta egiten den arte martzial badala. Eta gero karga filosofiko garrantzitsu bat daukela atzien. Sortu zauena Jigoro Kanok, 1882 urtean sortu zauen judoa, eta filosofia eta literatura ikasketak zituen, eta bere helburua zen pertsona bere osotasunean lantzeko kirol bat sortzia, eta kirolak dituen ezaugarriak daz enfokauta pertsona garatzera, eta entrenamendu ezberdinak, mota ezberdinak garatzera. Pertsona hau bere garaikidekin alderatuz, 150-200 urteko aurrerapen bat zauen, gaur egun kirol zientzietan, Parlebas eta beste idazle batzuk sortu dituzten sailkapenak, berak intuizioz egin zituen mende bat lehenago. Orduan,
garatu zauenian judoa ikusten da Yakuso gugeiko, kakari geiko, siai, randori, entrenamentu mota ezberdinak aurkaritzaren araberakoak antolatu zituela. Eta oso zelan da, aberasgarria da begi kritiko batek erabiltzen baditu erraminta horiek, bai? Ikusten duzulako bakoitzak bere pertsona eta bere teknika eta bere judoa garatzeko bide ezberdinak aurki ditzakete.